Aotxa info bueno, Euskal Herrin Euskarazetik iragan, iragan abenduan udalak eta biok Euskaraz dinamika biarazi genuen herritarrok udalarekiko ditugun harremanak Euskaraz izan daitezen eta geroztik ba, hainbat eskaera bideratu ditugu tokian toki Euskal Herrian zehar zenbait udaletxetan eta geroztik ba, udaletxe pare batek erantzun baikorrarekin erantzun dute, erantzun baikorra izan da e, aldaketak erdiesteko bidean ba, jarri dira, eta horiek dira agoitz eta hori hartzuneko kasuak. Eta bestelako hainbat herritan ere, ba, egoera berdin jaman den eskaerak tramitatu diren arren, ba, ez dugu erantzun jaso ez. Hori da, e, Iruñeko udaletxeko kasua hain zuzen, besteren artean, ma, iragan martxoaren hogeian, egun da berrogei eskaera tramitatu genituen, Geroztik ez dugu e, erantzuni jaso, eta ba, iru hilabete betetzear diren honetan, iruñan ere oraindik ere ba, dinamika udalak eta biok euskaraz dinamikarekin aurrera darraigu. Gaur beste hogeita bostezka era tramitatzera etorri gara registrora, eta ba, bueno, gaurko tramitazioarekin salatu nahi duguna da erantzun, erantzuneza hori, udaletxearen erantzuneza, Kezkaz bizi dugu, iru pasa ostean, e, isiltasuna administratiboaren eraginean, erantzuna eskoa izango delako, eta aurre ikusi ezak ba, ba jaramonik ere ez digula egingo, egindako eskaera hoiei. Beraz, e, data, data, hori urbiltzea ardela, erantzun aurrean, hainbat salak eta ekimen abiatuko ditugu, eta gaurko tramitazioarekin, ba, egin nahi duguna da, hori salatu alde batetik, eta eta Iruñeko herritarrak ere ba, animatu eskaerak betetzen jarrai dezaten eta antolatu hitzak egun ba salaketa ekimen hoietan parte, parte hartu dezaten ere.